Segundola eta musika eskolak 2021 ikasturterako matrikulazio epea ireki du. Epe hau ekainaren 12an bukatuko da. Musika zentroak askotariko eskaintza du ume zein nagusientzako. Horrela, interesatuek ondorengo materietan eman ahalko dute izena. Instrumentu sinfonikoetan, pianoa, klarinetea, flauta, instrumentu folklorikoetan, txistua, alboka, danbolina, eta musika elektrikoaren tailerretan, baxua, gitarra elektrikoa, bateria, besteak beste. Musika taldeek aukera izango dute ikastaroetan izena emateko, esaterako koral, akordeoi, orkestra, banda edo fanfarria bezalako ikastaroei esker. 3-6 urte bitarteko umeentzat ere badaude ikastaroak, esaterako ikastaro monografikoak, ahots teknika eta panderoa. Izena eman nahi dutenek zentroan egin beharko dute goizeko 9:00 eguerdiko ordubietara edo arratsaldeko 4:00 iluntzeko 8:00.